Osakidetzan pertsonak zaintzeko egiten dugu lan. Bitartean, Osakidetzako zuzendariak gu zaintzea zahaztu dira. Egoera jasanezina da. Aldatu dezagun Osakidetza. Ez dugu pausorik emango atzera. Eta gaur galdera ez da ea aldatu dezakegun, baizik eta nola egingo dugun. Gardena eta eskubideak bermatzen dituen Osakidetza egingo dugu. Geure burua zainduko duen Osakidetza. Eta empatiaz eta zintzotasunez erantzungo dugu, orain arte egin dugun bezala. Aldaketa geure esku dago eta zure botoarekin hasten da. Aldatu dezagun Osakidetza denon artean. Pausorik emango atzera.